Otorduen artean ere, baina gai beraz mintzatzen ziren. Beti baitzeuden familiako gutxienez, bikide etxean. Izan ere, inork ez zuen etxean bakarrik geratu nahi. Ez zegoen etxe bizitza inortxo ere gabe usterik. Gainera, lehenbiziko egunean eskameak belauniko jarrita erregutu zion amari, ez zegoen argi zenbateraino zuen gertatutak hauren berri, berehala kaleratzeko. Handik ordu laurdenera, agurtzerakoan, malko artean eskertu zuen kaleratu izana, mesederik handiena egin baliote bezala, eta inork halakorik ez eskatu arren, inori txintik etziola kontatuko hitz eman zuen. Aurrerantzean, arrebak sukaldean ere aritu beharra izan zuen, amak lagunduta. Dena dela etzen lan handia, ia bat ere ez baitzuen jaten. Gregorrek sarri entzuten zituen jateko esaten elkarri eta erantzun bakarra egoten zen. Eskerrik asko, nahikoa dut. Edo antzekoren bat. Edan ere etzen askorik egiten. Garagardua nahi zuen galdetzen zion maiz arrebak aitari, haren bila joateko esperantzan, eta aita mutu beratzen esaten zion. Zalantzan egonez edin, atezaina ere bidaltze zakela haren bila, baina orduan aitak ez sendo bat esan da amaitzen zuen, eta ezen kontua gehiago aipatzen. Aitak lehenbiziko egunean egoera ekonomikoa eta aurreikuspenak aurkeztu zizkien amarrebei. Aldian behin, maitik altxatu, eta 5 urte lehenago ondoa jotako bere negoziotik salbatutako diru kutxa txikitik, ateratzen zuen ordainagiri edo liburuskaren bat. Zarraila bihurria ireki eta bila zebilena hartu ondoren, berriro nola isten zuen entzuten zen. Aitaren asalpen haiek izan ziren, ein batean, Gregor gatibu zegoenetik entzundako lehen albiste pozgarriak. Aitari negozio hartatik fitxik ere zitzaiola geratu uste zuen. Aitak ez zion behintzat bestelakorik esan. Eta Gregorrek ere ez zion hartaz galdegin.